Pixka bat gaurkoarekin orduan martxan jarriko gara. Ohikoa da egun honak ematea eta esker ona luzatzea. Gaur gure eskuk egin duen deialdi honetan, deialdi honetara hurbildu zareten guztioi. Eta kontua da, irailaren 31an, Fikoban egingo dugun konferentzia subiranista aurkeztu nahi dugula eta aurkeztu nahi dizuegula gaurkoan. Lehenik eta behin, abia puntu bat. Ditugun erronkei erregiz aurre egiteko beharko diegun erronkei eta gizarteak bizi dituen errealitate berriei eraginkortasunez erantzuteko Euskal Herriak erabakitzeko ahalmen handiagoa behar du. Gaur egun, Euskal Lurraldeetan dugun autogobernu maila ezberdinak ez baitira nahikoak. Euskal Herritarroi dagokigu libre eta demokratikoki erabakitzea eta zehaztea gure autogobernu maila. Gure eskubideak behar bezala zaindu, defendatu eta garatzeko baliabideak eta tresnak falta zaizkigu. Baita etorkizun feministagoa, justuagoa, orekatuagoa eta jasangarriagoa eraikitzeko ere. Bada garaia gure erabakitzeko ahalmena handitu, sendotu eta blindatzeko. Burujabetza osoaren bidean bada garaia burujabetza espazio berriak irabazteko. Gaitasuna izan badugu. Nahiko helduak bagara. Eta gure burua guztiz gobernatzeko borondate irmoa ere badugu. Gaur egun, gure lurralde guztietan, zabalik dauden estatus politikoaren eta lurralde antolaketaren inguruko eztabaida eta prozesu politikoak. Eta horiek balio behar dute benetako herri libre bat eraikitzeko, geure buruaren jabe bilakatzeko. Buru jabetza osoaren bidean, aurrera daramatzagun prozesu bakoitzak gainontzekoak elikatzen ditu. Eta ambizioz jokatu beharra dugu. Euskal Herritarrok eskubidea dugu gure erakunde politikoak, gure estatus politikoa zein autogobernu maila, eta gure lurraldeen arteko harremanak zuzenean, mugarik gabe eta libre erabakitzeko. Horretarako gure etorkizunari buruzko erabaki librea albideratzen duten tresna juridiko politikoak gure eskuetan nahi ditugu. Gure eskuren ustez, Euskal Herriaren estatus politikoari buruzko eztabaida Euskal jendartean zabaldu eta herritarrekin partekatu behar da. Herritarron garaia dela esan ohi dugu sarritan. Izan ere, herria eztabaiden eta erabakien partaide egiteak demokrazian sakontzeaz gain eta oinarri demokratikoa izateaz harago, ezinbesteko balore bat sustatzen du. Erantzun kidetasuna. Guzti honen harira, hausnartu beharra dago Euskal jendartearen kezka iturri diren gaurkotasuneko gaiek edo aldarrikapenek nolako harremana duten burujabetzarekin. Izan ere, gure iritziz, erronka edo aldarrikapen horien muinean edo hoien eta haien konponbidearen oinarrian maiz burujabetzaren auzia baitago. Hilaren 31ko konferentziak beraz, helburu horixe du. Eztabaida politikoa herritarrei hurbiltzea eta askotariko eragile soziopolitikoak gure herriak behar duen estatus politiko berri baten inguruan elkarrizketan jartzea. Elkarrekin egin nahi dugu eta elkar entzunez egin nahi dugu. Herritarrek eta eragilek protagonismoa izan behar dute halako prozesuetan. Ezin dira ikusle hutsak izan. Eztabaidan parte hartu behar dute, beren ekarpena egiteko aukera izan behar dute. Eta hain zuzen ere, hori eskaini nahi du Fikobako konferentziak. Burujabetzaren inguruko eztabaidarako, gogoetarako eta iritzi trukerako gune bat izan. Egitarau zabal eta anitza prestatu dugula uste dugu. Gaur egungo testu inguruarekin bete-betean ekarpena egin dezakeena. Jauzia egiteko egon daitezkeen aukerei helduta herri sentimenduari, herri harrotasunari eta Euskal Herriaren beharrei erantzuteko herri gisako erantzuna artikulatuz.
Konferentziak galdera orokor bati erantzun nahi dio. Ahalmen politiko gehiago Euskal Herriarentzat zertarako. Eta horren aterkipean 3 mahai edo bloke nagusi antolatu ditugu. Lehenik, Naroa Iturrik, kazetariak aurkeztuta nazioartean esperientzia duten 3 euskal kazetariren begirada bat egongo da. Eta hori bideo banaren bidez zabalduko dugu. Euskal Herria nola ikusten duten gaur egungo testuinguru globalean eta nolako garrantzia duen munduko edozein herritarrentzat burujabe izateak. Urtzi Urrutiko Etxea, Maite Ubiria eta Antxon Rujetek ekarriko digute, hain zuzen ere gogoeta hori. Bigarrenik, Euskal Autonomia Erkidegoak, Nafarroak eta Ipar Euskal Herriak autogobernu mailan izandako bilakaera, gaur egungo egoera eta etorkizunerako beharrak eta aukerak aztertuko ditugu. Eta hortarako 4 aditu etorriko zaizkigu fikobara. Isabel Elizalde, Nafarroako landa garapeneko ingurumeneko eta toki administrazioko sailburu ohiak, Nafarroako errealitate orokorrari erreparatuko dio. Bestalde, Txomin Poveda, soziologiako doktoreak, Ipar Euskal Herrikoari. Ander Errasti, etika eta filosofia politikoko doktoreak, Euskal Autonomia Erkidegoari. Eta Isabel Serrano, EHU, Euskal Herriko Unibertsitateko Finantza eta Tributu Zuzenbideko irakasleak, Euskal Autonomia Erkidegoko kontzertu ekonomikoa eta Nafarroako hitzarmena aztertuko ditu zehatz-mehatz. Mai honen dinamizazioa Zelai Nikolasen esku izango da. Eta hirugarrenik, burujabetza eskubide gehiago eskuratzeko aukera gisa aztertuko dugu. Eta mai honetan Xabi Antza, elako prestakuntza arduradunak eremu sozioekonomikotik helduko dio gaiari, Jule Goikotxea filosofo eta ekintzaile feministak feminismotik, Idurre Eskizabal, kazetari eta antropologoa eta konseiluko idazkari nagusiak ordea euskalgintzatik, eta Jauma López, Kataluniako Generalitateko Berrikuntza Demokratikoko zuzendari orokor ohiak gobernantzari helduko dio. Pili Calzada izango da mai honen dinamizatzailea. Honetaz, hor duzue, egitarau osoa, parte hartzaileen aurkezpena. Uste dugu, programa interesgarria prestatu dugula, eta helburua gai hau jendartari hurbiltzea da. Eragileen artean elkarrizketa sustatzea. Eta uste dugu, konferentzia subiranista hau lagungarri izango dela horretarako. Bukatzeko testuinguru honetan, gogorasi nahi dugu baita ere, konferentzia egin eta astebetera, ekainaren 7an alegia, mobilizazioa eta mobilizazio nazionala deitu dugula Bilbon. Herri libre bat eta Euskal Herriak erabaki lelopean. Hori ere bada herritarrek parte hartzeko modu bat. Bada herritarrek beren iritzia entzunarazteko modu bat. Herri honen burujabetza nahi adierazteko funtsezko hitzordua izango da. Eta beraz, dei egin nahi diegu. Hemen nazio bat dagoela pentsatzen duten guztiei, Euskal Herritarrok gure etorkizuna demokratikoki eta libre erabakitzeko eskubidea dugula pentsatzen duten guztiei, Bilbora etortzeko eta burujabetzaren aldeko bultzada emateko. Elkarrekin, geure anistasunetatik, baina beti komunitate gisa eta festa giroan. Izan ere, argi izan dezagun, herritarron aktibazioaren beharra du une honek ere burujabetzaren bidea egingo badugu. Euskal Herrian badakigu orain ditugun eskubideak, urteotan egindako hobekuntzak nahikoak ez izan da ere, herritarren aktibazioaren bidetik ere etorri dirala. Hor ditugu euskararen normalizazioaren egindako bidea, feminismoak lortutako aurrerapenak, eskubide zibil eta politikoak. Beraz, herri libre bat nahi badugu, eta borondate hori egon badago Euskal Herrian, mobilizatu beharra dago. Eta ekainaren 7ko hitzordua, funtsezko mugarria izango da horretarako. Eskerrik asko.